zera, Fernando Filaski. Ondo zeu. Ondo. Gogaituta ez dut esango, baina harrituta, akaso, zema jende gerturatzen zaidan. Antxon, aurrekoan ere etxean, finala asmatu nuen. Nirea zen finala, etxean. Zema jendek esaten duen hori etxean, ezta? Etxean. Eta jende horrek ere mereziko du sariren bat. Orduan, bueltaka aritu naiz eta pentsatut, jende horri guztiari etxean finalak asmatzen dituen jendeari, oparitan emango diogula pin bat. Pin bat, migi luze jartzen duena, eta horrekin atera kalera, eta jendeak jakingo du ba, irabatzen nuen etxean. Orain, dirua nahi baduzu, etorri ona, Gure diakia bezala, pasa garrura, mesedez! Etxean. Ainhoa eta Marcos, Ibai eta Markel, Ane eta Maialen datoz. Etxetik dena ikusten baita errez. Ainhoa Marcos, baina egin behar da, etorri platora zu bezala, Bueno, Ainhoak eta Marcosek gelan finaldanak asmatzea dituzte be, bai? Bueno, azkenan lixan ez du asko ikusi, eki programa asko ikusi, baina... Laugarren saioa, egia diruri... Ez dugula, nahi duzu pin bat, segiera? Zakua, lo único. Bai, ez da? Ja zuzenean? Bai. Ondo legoke, Bai. Zerotik pasatzea, bueno, kopuru horrendik ez dugu esango, bestela urdurituko zarreteta. Bide horretan, Sakurako bidean, Ainhoa, hobekuntzarik, estrategia aldaketarik? Bueno, ondo hasi gara, esan denotzan, ez gai hau finalea, baina arro gauzin jakoa, sortan jarraitu eta... Jarraitu, zu urduri eroglifikoekin bereziki? Danakin. Oroar, urduri oroar. Bai, eskerrak Marcosi. Marcosen patxada, bueno, orekatzea kontua, Oreka bilatu, ia gaur aurrera egiteko moduri badugun. Ados, bikote? Animo, zorte hon. Bigarren egune, Ibai eta Markel, ze moduz? Ongi etorri, berrondo €100 euro, momentuz. Bai. Bueno, pin batzuk erosteko ja, bai, ez da? Hori da. Bueno, zehazetako, esango dugu hemen pilotari eta txirrindularia prest datorzela. Dirutxue lortu, Markel, bestako beste, kotxeren bat edo? Bueno, diru asko daukagu. Bai. Kotxeren bat beharko zeunke. Ongi etorko zen, bai. Ondo, bizikleta barririk ez? Bueno, momentuz ez. Momentuz ez? Baita ez, dirua badago, berriro. Hori da. Giza nutrizioa ikasten, Ibai? Ondo elikatut ez datoz, gaur, indartxu? Bai, gosari potentiakin. Oso ondo, Markel eritzen zazu olako dieta panel bat edo ez da behar? Ja jartzen jo, bestela nik etxean fitxatzen jo eta... Zer behar izaten da, nutrizio ikuspegitik, miluzen ondo aritzeko, zer da garrantzitsua? Potasioa, ez? Potasioa. Dena esaten dela potasio pixkat. Potasio ondo dator beti. Beti. Platanue. Markel, Euskal Filologia ikasten? Bai. Gustora? Bai, gustora. Eta miluzen gaur ze intentzio zego gogaz? Botia. Hala ba. Bai, ez da? Bongietorri, leku nio zeuzie. Gogo hori, hitz batean botea. Bikote, ongietorri, Ane Maialen, zer moduz? Eixo, ondo. Ondo, bai? Mentxe, pixkat urduri. Urduri, bai? Horregatik ari gara horrela elkarrezen dago izaten, ez da? Lasai hartuko dugu beste erosotasun edo patxada bat. Nondik gatoz, Anezu? Ni Iruratik. Iruratik? Bai. Buah, herri ederra, Handia. Nortasun handikoa, Bai. Maialen zu? Ni Ibarratik. Bueno, hori da beste herri bat. Ez azpikerik ez dugu sustatuko. Nolatan, elkarrekin? Txikidatik anezatzu da, eskolatik. Betidaniko lagunak? Bai. Aha, ados, gero bakoitzak bere bide hartu duen arren, Anezu emagina? Bai. Donostiako ospitalean, ez da? Bueno, eta etxean ere... Etxean nahiko lan. Zenbat lan, zehazki? Bai, hiru umetxoaren ama ere bazara. Bai. Eta etorri zara mehiruzera besteak beste? Ai, ze pixkat hartzea. Ez broma da. Zarren nahi zaldi bat, erosiko jotera esan diot, eta nola baita dirua lortu barrenik. Bezarrenak nahi du zaldi bat. Eta zuk esan diozu, banik lortuko izu zaldi bat. Bai. Eta hortarako finantzazio bila edo... Minuzea. Zaldi batek zema balizu dau? Zaldiak bereziki asko ez dakite, baina gero mantentzea. Ja, pentsua eta... Karo, eta leku eta hori da. Karo. Kalkulo guztikin da dauzka, lasai. Bai, kalkuloak egin da dauzka. Excel bat daukagu, ja. Gutxi gora bera, zaldia zarra behar du. Ja, etxe batean bizitarete edo piso batean? Ez, piso batean. Bueno, zaldia piso barruan, ondo. Bai, bizikideta Jardin interesgarria. koskorra bakau, baina zaldia oteko munez. Vale. Maialen, entusiasmorekin? Nik, bueno, nahiko nuke beak zaldi bat erostea, hola bere alabak uste uneiz zaldia izatez, sarratatez. Ni bere txajuten ezen bakutzen, ni naiz bere zaldia. Zu aritzen zara, Ez, behan ere baino montatzea. Benetan, Bai. Zuri ere interesan ez zaizu orduan zaldi hori eroseko bagenu. Baina ontzean, lanean asteasun? Bai. Zertan? Material primas, lehen gaietako enpresa baten, saldu eta erosi. Vale, salerosketa, bueno, ondo dago, zakuarekin ere alaxerik barko guta. Zaku pia dauzkaba, así que... Ondo. Eta gero beste datu interesgarri bat, portuguesa hitz egiten omen duzu? Bai. Nik bezala xe? Igual pixkata bete. Hala. Bai, ondo, hemen beharku klasaren bat, ez da? Sortuko da, hemen. Bai. Vale. Printzipioz egingo gara hasi, eta gerokoak. Ados? Animo bikote, zorte hon? Zakuan gaur zelan zangot portuguesez?
Que beleza, delizia! Que beleza, Zakuba, 95.000 euro! Segura da. Zaldi bat, autoa, bizikletak, eta txaloak ez, horiek ez dira diruz ordaintzen, Aupa Irun, txingudi gaztetxeko, gure lagunak. Ongietorri! Ongietorri! Bale, badanok ia leku hartuta, orduen puntuak biltzen asko gara. Ainhoa Marcos, 95, ez desmaiatu, arrasto dator. Lehenengo, taulan, lehenengo arrastoa. Kolore adina mota aurkituko dituzu dendan. Loreak. Ibai Markel. Aterkiak. Ane Maialen. Txapelak? Bueno. Kremailera zein botoiak eduki ditzake. Bai? Txamarrak. Bero, Ibai Markel, lehen bero, Zer? Boltsuak. Txalekoa? Astoa ikusi zuten, soinean zeromala. Gabardina. Ondo. Bai, Laura bai puntu. zer ondori? Asko ikusi nuen gabardinarekin. Buruan Pelata, betaurrekoekin. Tabar, ondo. Bale, Ibai Markel, bigarren tabla, lehenengo arrastoa. Zure datu asko dakizki. Ama. Bai. Jakingo ditu, bai. Ane Maialen. Google. Kukiak. Garrantzitsua da zer dioen ulertzea. Gobernua. Ogasuna. Deno garata, bai. Wikipedia. Denda guztiek ondo gorde behar dituzte. Dendatan, ulertzen batzutan Bai? zaila datuak. Ibai Markel. Kajera automatikoa. Faktura. Oso ondo. Kain! Irura noeta, lehenbiziko puntuak. Laura doi zuentzat. Oso ondo. Zaldiaren fakturekin gorata bera Bai, ibilita, ezta? bai. Ondoko gogoan genuen. Ane Maialen, hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Gehienetan berdea darama soinean. Mendia. Itxaropena. Ze poetiko. Bai. Entxalada. Oso poetiko, hori. Jatorra da, pasa, esaten dio edonori. Berdea. Semaforoa. Ondo? Zantziteken? Matza. Pasa, Ondo? Ibai eta Markel, bota zer. Lima. Limon. Astelenetan bizita asko jasotzen ditu. Bueno, Dakienak badaki. bai, Medikua? Irakaslia. Ibai Markel. Peagia. Venga, loturak egingo ditugu. Txapa, ederra du. Txapa, pasa, berdea. Hostia, daude, Osagaiak. Zer? Seinale bat. Ez? Belarra. Arbela. Oihartzuna sortzen trebea da oso. Frontoia. Hori bai! Irurogei puntu gehiago. Ane Maialen. Iruran ere haze frontoia eukaztuen, ane? Bai, Buah. trinketea garra. Zaldia gordetzeko ere beste txoko bat izan daiteke. Bueno, hasi pentsatzen bat. Ainhoa Marcos bitartean. Hasi ondo hasi gara, jarrai ezagun horrela, initzio batzuk, hartu lekua. Ibai Markel. Puntutxu batzuk. Beste aldera lehenbiziko puntu mila, bai? Bazen denbora. Pentsatu, Eta hasi? Jan. Sandwicha. Hamburguesa. Bokata. Venga, hortxe gauz. Beste zo zer. Jatekoa da, bai. Pintxoa. Takoa. Tosta. Kaneloia. Ez? Ez, beste zo zer.
Horrela egiten da. Bigarrena. Beste bat. Orraztu. Ia moztu. Lixatu. Bai, Eta zer segaz. da? Plantxa. Bai, ondo. Bihotza. Adarrak. Ez. Pailazoa. Nortzu dira? Astoa. Mickey Mouse. Bai. Mickey Mouse eta... Goofy. Ez? Mikita? Mickey eta... Mini. Bai. Hori da? Bat falta. Takoa. Ez da takoa. Kanapea. Ez. Bota jatekoak. Empanada. Empanada geuk. Denok ere, bai, nahiko empanatuta, ondo, Ondo. Bai. Miki Mini Mundial. Bale, 2 eta 40 puntu. Empanada guztiak alboratuta, Ibai Markel, gorputza zineko prest. Bai, hartu lekua ba, mesedez, Anemaia lemestaldean. Eta bota, ideiak, beldurri gabe. Depora. Janaria. Bai. Txikia. Donutxa. Ez. Iragarkia korrelazio, baina. Espagetia, Ez. makarria. Zer dauka hor? Azeituna, ez. Ondo. Bai, badauka. Pintxoa, Ondo, Gilda. Markel. Ai, oso Bai. ondo. Xurgatu, Bai, aspiragailua, ez. raiatu. Garbitu. Bai. Ensalada garbitzekoa. Ez. Zer da, hori? Ura, Bale? Zer da, hori? Hori da. Hirugarrena. ontzi garbitu. Gidatu, Gidaria. Kamioi gidaria. Ez da kamioia. autobusa, Bai. Persona Gidaria, eta neska? autobusa ordainduta sartzen. O, pasajeroa eta gidaria. Bai. Bai, jaso egin Venga, hori bat, ondo. bat. Eta? Esponja bat. Bai. Konzeptua da benituen da. Ibai, ondo. Bai. Xurgatu eta garbitzen ere ikusi dugu. Gero autobusaren molantea txikisa marra gugeran. Oso ikoniko izaten da hori ere. Bazara sale, Markel, Gildan salie. Bai. Hola, Roland Jerry hau. Bueno, ondo. 2, 40, hau pasuek. Komestela inmintziotan da, ondo? Baina ikusi okerrago. Bai, desiatzegu ikusteko, Anemaialen hartu lekua. Ainhoa Marcos bestaldean. Hirugarren erronda ere badator. Bazen, denbora. akuratuta da. Jatekoa, berokia, motxila, amaiketakoa. Merienda. Txirrindolarixak. Banatu, jatekoa banaketan dauena. Bai, janari banatzailea, bai. Egazti Egaztixa, bat, arranua. txoria, arranoa, antzara, Pikua, hola. Bai, eta zer da hori? Arrapo. Bai, putrea, oso. Bai. eguzkia, Borobila. borobila handi bat, espaziontzi bat. Zagardote gizan Bai. txotxiken. Bai, Hau da, bai. hau. Oso ondo. Hasita segidan, Zagardote izan txotxiken, Plano berik itxi ongo die, Bai. Ederto, 60 puntu. Ondo! Eroglifikoak. Ez daukate eroglioren berri? Eta hori hona da? Bueno, ni saiatu nintzen berarekin ligatzen. Hori badakizu? Ez. Zagaroteian? Ez. Hablan, Bestela. random. Eroglifiko bitartez, Bai, igual. aber animatzen zan Ja. nire, nire aldetik Ja. be, igual. Eta? Animo. Gaiztotute dau. Besterik ezin dugu. Airoa Marcos, parkatu nik uste txarra biarri Bai, dutela goeri. Zaintxamarrak. Guere bai ligatzen. A ber, Hori da. lehenengoa denpora. Artista batzuek ez dute nahi, Apurra, zela da tipo hori. Apurra, bale? ast, zela da tipua. Astoa. Ez Bale, minkoa. bale? Apu. Egin eragituta. Arrapo. Arrasto. A, Arrast. Arra? Arrasatu. arrak, apurrak da. Arrak? Arrakasta. Apurrak apuken dute rak. Astoari oken dute asta. Arrakasta. Ui, segundo bat, behar. Urduri, Ainoa, lasai. Bai, banau. Ondo. Bigarrena, denpora.
Abila da denean eskulanak egiten, Urtegia. ez, bai, baina izen bat. Urkulu. Ez, Platera, terako, Vale. terako. Terako. Handiain eskolak egiten, eskolarako. ez, Lanerako. ez. Izen labur bat urtegiarena. Urtarako. Esako urtegia. Esa, tera, platera, erdia, ko. Esaterako. Dina Marcos, bai, izango da hilazkiren Bai. saiakera hori, edo Barkatu. eroglio ez dago Bai, bere ez honenean. dago. Ez da zuek ere, punturik ez dugu lortu. Oh. Barkatu. Probak dauz, Ibai Markel, bai, badaude? Bai, bai. Erakutsiko ditugu, orduan, Bai. pantallazoak eta... Bai, Ibai Markel. Animo, Barkatu, asartute dator. Lehenengo eroglifikoa denpora. Gaur izan ditut lehen, Si. bale? Bale, nortzuk, Bai, bai. Si Cruise. Besteak, Tom. bale? Markel hor gauz? Sintomak, sintomak. Bai, bai, bai. Zinotan ikusten ditugu, Tom Cruise eta Tom Hanks. Zin, Tomak. Bale, Ondo. Ez dira ez inezkoak orduan. ez. Esmatzeko moduko. Bale. Ja. Bigarna, denpora. Egin duzuna da, Abark. Ez. Abark. Barkamena. Espainia. Barka? Barka zaina. Barka Barka? ezina. Barka ezina. bikain. Abarka, haken dute barka. Eta Espainiari paken dute ezina, barka ezina. Haupa, Eroglio berriz ere maite mintzen ari da. 1 puntu bikote, oso ondo. nertzatze moduz. Urduri. Urduri. Etxetik eta... Nahi baino okerrago. Bai, Gero 3 umeak hor direla ere ez da erraza izango. Ez da. Guazen, denpora, lehenengoa. Tripan dauzkat. Txio, Bale? Tipazak ez dena. Ez da. Tripan dauzkat, Tximeletak? Bai? Txi hori oten dute, txi. Karmele jaio. Ez da izuien ordan ba, erosi liburuek beranak. Nire idolu edalako. Mele karrik ez, zila bat amanatuta daukagu. Txi, mele eta tik badaukagu. Tak, falta, tximeletak. Ondo hasi gara. Bigarren eroglifikoa denpora. Agindu eman zigun, Kapi eta... Kapitainak. Kapitaina? kapitainak. Ka, iztia, pi eta inak. Kapitainak, oso ondo. Eta han eta maialen pentsatu, hau galtzen ba. Gauze bat esango terreza bestien. Ba, bai. Azken numeritoa. Bai, Itxi berriak bai, eta bai. zuek ere ondo, 1 puntu. Vale. A ver, Eta aurrera egin aurretik ilazki, beste txiste bat? benetan, Bai, zazpikekin batera orain ikusentzuleak hasi dira txisteak ere bidaltzen. Vale. Kasu honetan, Dona Mariako Marianek bidali digun txistea. Presta dute? Horrela dio, Marian eskerrik asko a ver. bidaltzegatik. Bi emakume kafe hartzen, Bai. eta batak besteari, zer duzu, kopetilun zaude? Esaten dio, bai, kontua da, senarra bidali dut, bazkaria egiteko patata batzu bila, eta auto batek harrapatu eta hile egin da. Eta bestea, Jode. ez esan da, ze egin behar duzu. Eta ez daki, igual makarroi batzuk edo. Patatarik ez dago, ja. Mariani umore beltza gustatzen zaio antza. Abestu dezagun pixka bat. Bat, bi, eta hiru. Mi luzeko esku. atxeden hartu ezazu. Tandago zure. Guau. Ondo. Zema gauza, txiste bat, abesti hau. Ondo. Ez gaitezen despistatu, Ainhoa Marcos mesedez. Zentratuta, Induzketa lanetara, zuen lehenbiziko eskua. Dagoeneko, 7 izara erre ditut. Bide denunziatuak. Zein materialez dago eginda Jose Manuel Alberdiren eskultura hau? Marmola eta ura, brontzea eta ura, altzairu eta ura edo burdina eta ura? Burdina eta ura. Apa zuek. Azteko, te batzuk. Bigarna. Noiz argitaratu zuen The Beatlesek abesti hau?
Bederatzen da 76an, 71. urtean, 78an edo 85an. 78 71. 85. Uf, Betxeago, bai. Eta aurrera, Ainhoa Marcos. Bizkaiko zein eskualdetan dago Sondika, Arratia, Nerbioi, Txorierri, Uribe Kosta, Busturialdea. Txorierri. oso ondo. Igaro bide famatua bertan. R. Lehen aeroportu, Ze ezkutatu dugu Esianen abesti honetan? Bai, zuzenean? Bai, itxaropen bizia. Esianen bueno, H du, baina. Ainhoa Marcos. Zeinen ilustrazioa da hau? Warlot, Estudio Artizar, Inkeborg edo Janire R. Janire R. Oso ondo. D. Dagoeneko 7 izara erre ditut, azalpenak dio, Mirenagur Meaberen azalaren kodea liburutik ateratako, esaldi bada. Guk moldatua. Probatu nahi duzue? Ez ondi. Aurrera, ba? Bai. Nola esaten dute autoari kolpe bat eman? Azkoitian, taka eman, pamba eman, txoke eman edo zapa eman. Taka eman. Taka. Ondo. Ua, ze txarra hori, Bai. Ze, buf. Eta horrekin, saiakeratxo bat edo, aurrera ingo dugu. Bai, aurrera. Interesgarria. Ze filmetako soinu banda, entzun dugu Ainhoa? Zuzenen esan nahi duzu? Avatar. Oso ondo. Asmatu. I. Osa, ikusi eta Avatar, eta nahi gogoratzen ez segaz bez. Urdinak direla Da, da hori. segaz bez. Ainhoa Marcos, ze? Ez? Beste galdera bat? Bai, favorez. Ze autoren logoa da hau? Abarth, Alpine, Airways edo Cadillac. Abarth. Ibai Markel? Alpin. Eskatzeko aukera mutilek. Ene batzuk ere agertu dirata. Bai? Arropa lisatu behar dudanean, telebista izaten dut piztuta. Zena da? Bai! Oso ondo! Ibai Markel! Komo baina? Ondo? Errebotean erne, bai? Lehenengo komoia eskuratu dute, bigarrena, zabon eskua izango da, Ibai, Markel, honela bina bigarren eskuak. Aur edo aur? Zer galdetu du Turkieraz, adi? Sen yaş kaç? Sen yaş kaç? Sen yaş kaç? Xeni askatx. Zenbat urte dituzu? Ze modu zaude? Nola duzu izena? Nongoa zara? Nola duzu izena? Errobotea? Nungoa zara? Errobotea? Zenbat urte dituzu? Oso ondo. Badakizu, Turkiera, Ainhoa? Ez. Italiano baino beto gara, ere. Ibai eta Markel. Ze tigre espezie da argazkikoa? Tigre siberiarra, Sumatrako tigrea, Bengalako tigrea, Malaisiar tigrea. Bengalako tigrea. Errebotea? Malasiakoa. Beste errebote bat. Sumatrako tigrea. Oso ondo. Ze politxe, Oso polita. Guau. Hau bigarren numearen zatane. Bat izaldia, besteari tigrea. Bani joatxetik. Nabartzen, noa, ondo? Ibai eta Markel. Ze aktore ez da gertzen Mireia Gabilondoren Erlauntza filmean? Aitziber Garmendia, Itziar Atienza, Nagore Aramburu, Naiara Arnedo.
Norrez. Nagora Aramburu. Oso ondo. Aurrera. Zerritakoa da anestesia taldea. Guau. Zarautz, Trapagaran, Tolosa, Galdakao. Galdakao. Bez? Trapagaran? Ez, anestesia. Zarautz. Bai. Zauztarrak. Egurra. Zeta. Eskatzeko aukera. Pentsakor, danak. Baurrera goaz, Ibai, Markel. Zein da metralladoraren onomatopeia? Taka, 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 ratatatata, tra-tra-tra-tra, ta-ta-ta-ta-ta. Ratatatata. Ez da. Ane, Maialen. Bai? Tra. Hori Rosalia da. Ainhoa Marcos. Ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Vale. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ondo. Bueno, esango zuti, euskara eta literatura DBH bat liburutik ateratako esaldia dela. Ibai, Markel, zabekaz, aurrera guez. Oso liburu ona, Bai. Zenbat pisu ditu Bilboko autobus geltoki nagusiak berantz? Bat, lau, sortzei, amabi. Bat. Errebotea. Lau. Lau. Askatzeko aukera. Aneta Maialen. Bai edo ez? Ez. Ibai, Markel. Non ez dira ospatzen San Pedro jaiak? Bergaran, Mungian, Asteasun, Orion. Bai? Orio. Errotea. Asteasun. Gero Errotea. ganera joan dagoan. Entzun marko ditugu. Mungian. Mungian kristonak. Bergaran. Beste galdera bat. Ibai eta Markel. Nola esaten da trebetasuna edo abilezia izatea baztanen artea, aldea, antea, arrea? Artea. Ane Maialen? Antea? Osondo? Askatzeko aukera? Saiatu ingo gara, ber. Bai? Hitz baten esan nahia aldatzen da H letra tokiz aldatuz gero. Zuzena da? Bai? Koma baina, Ane Maialen zuentzat. Goza? Puntu zondo gabiltza, komo ematere bai. Bueno. Gehiago lortzea kalterik ez, Horretarako hirugarren eskua, hoxe zuena neskak. Mugitu ezinik, bide denuntziatuak. Zein kiroletan aritzen da, Ainize Belar, errukbian, eskaladan, gimnastika erritmikoan edo futbolean? Eskaladan? Bai? Ondo? Ze urtetan kaleratu zuen Miley Cyrusek abestia hau? Bimila eta amabostean, amazazpian, hogeian, 23an. 2008an? Not. Amazazpixan. Bigarren errebotea. Amabost. Miley Cyrus bai, Noski. Bai. Bueno, bai, nik eukidan nire aurreritxezek, Hannah Montana haitzik. Miley Cyrus Eta nahiago. oso ondo, Miley Cyrus bai. Dotore. Ane Maialen. Zein da ikusten den udalerria? Santurtzi, Barakaldo, Getxo, Portugalete. Portugalete. Zuzena? Getxo. Santurtzi. Bai. Ondo. Abatzuk? Eta aurrera. Zeitz, eskutatu dugu Xabier Leteren Ni naiz abestian. Ni naiz kaletan zehar, neguko eguzkitan, lanera dijoan, gizon...
Osilla, lotxatia, usarta, bakartia. Bakartia. Xavier. Era dijoan gizon bakartia. Ka? Eta segi lanean. Zenbat urte beteko ditu korrontzi taldeak 2024an? 15, 20, 25 edo 30. 25. 20. Oso ondo. Eno, Marcos, aurrera ingo dugu. Ze urtetan estrenatu zen Amaren eskuak filma? 2008an, 2010an, 2013an, 2016an. 2013an. Ondo? Vale. Te? Badezpada, mugitu ezinik, Jordi Sierraren etorkizunaren ispilua testutik ateratako esaldi moldatua da hau. Aurrera ingo dugu. Beraz bakizu, igande hontan, jai hontan, gabiri nahi zaituzet, Ondo izan, aio! Ze kazetariren ahotsa entzun dugu. Mikel Aiestaran, Xabier Reuzkitze, Andoni Aizpuru, Xabier Casado. Xabier Casado? Andoni Aizpuru. Oso ondo. Eta saiatuko gara esaten. Ai! Bai. Ja ba? Korrika hasi nahi zuen, baina oinak lurrari lotuta zituen. Bikain bikote! Oso ondo! Komo dina zuizat ere? Bueno, komo dina banatu ditugu bakoitzak bere dauka, puntuak, markagailuak, 240 puntu eta komo dina! Oñaki Donostian, 240 eta komo dina, Oiartzun Errenterian, 270 eta komo dina, Iruranoetan. Bakoitzak bere abantaila egokituz gero taula osatzie, puntu aldeak, baina zer erabakita. Ainhoa eta Marcos, zeuek erantzuten hasi, abestiak dira lehenengo errondan. Ordu beltzak, orduan bai, 8 orduko ekaitza, orduan 23 ordu, argi orduak, 24 ordu espazioan, ordu hutsak, leioan orduak, gure ordua dugu. 8 orduko ekaitza. Sorotan, Bele. Gure ordua. Egurratakitxo taldearena. Ane Maialen? Argi orduak. Hori film baten izena da, ba? Ainhoa eta Marcos? Ordu beltzak. Sua taldea. Ibai Markel? Ordu hutsak. Oberriz, guk asmatutakoa. Ainhoa eta Marcos? Orduan bai. Etxe kalterrena. Planto egiteko aukera edo aurrera, jarraitu azkeneraino. Ainhoa eta Marcos 40 puntu ditugu. Planto ingo. Zuentzako 40 puntuak beraz. 24 ordu espazioan. Eguzkan pozegoen bestea, komiki bat baita. Bigarren erronda, Ibai eta Markel surflari profesionalak dira edo izan dira. Loyola Canales, Anet González Etxebarri, Kepa Zero, Asier Muniain, Ariane Ochoa, Sara Sursa, Nadia Erostarbe, Estitxu Estremo, Garazi Sánchez, Iraia Iturregi, Anela Baka. Asier Muniain. Oso ondo. Asi. Ane Maialen. Nadia Erostarbe. Aroztarra. Ainhoa eta Marcos. Ariane Ochoa. Ibai Markel. Kepa Zero. Logortarra. Iker Reneko, Kepa, Azero. Ane Maialen. Iraia Iturregi. Futbolari oia, entrenatzailea. Atletikeko futbolari izan dakoa. Ainhoa Marcos. Anete. Zumaia Rabai. Ibai eta Markel. Loyola Canales. Letiziaren aizpabikia. Ainhoa eta Marcos. Bita bi. Garazi Sánchez.
Oso ondo. Ibai eta Markel. Komodina. Noski. Hortarako dagota. Oso ondo. Estitxu estremori esker. 50 puntu. Bueno, markagailua parekatzen ari dira, eta azken taula Indian daude. Agra, Varanasi, Ganges ibaia, Kerala, Nanda Devi, Hawa Mahal, Amber gotorlekua, Kalkuta, Machu Picchu, Shinano, Zeynep. Kalkuta. Ane Maialen, Kalkuta. Bengala, estatuko hiriburua. Agra. No? Ibai, Markel. Ganges ibaia. Ibai nagusinetako bat. Ane Maialen. Varanasi. Nanda Devi. Indiako mendirik altuenetakoa. Ibai, Markel. Amber gotorlekua. Ane eta Maialen. Bi zuzen, 3 oker. Ane Maialen. Komodina. Kerala, ertu da. Komodina. Komodina. Komodina, zuek ere. 150 puntu. Ainhoa Marcos. Eta markagailuak honela geratu dira. 650 puntu Ainhoak eta Marcosek. 380 Ibai eta Markelek. 470 Anek eta Maialenek. Hau da, komodin eta puntu festa, Ibai Markel. Aritu gara, baina, bigarren saio hause izango da azkena. Ibilbide labur, bezain emankorra. Horrela finala jokatuta 250 euro badara matzaguta etxera. Autorik ez? Autorik ez. Baina, bizikletar ez. Ez da bizikletarik ere. Bueno, bigarren eskuko kaskarren bat. Igual. Ez hori baino beto, zer egingo dugu diruarekin, Ibai? Gaur bertan afari batin. Bizitza ospatu. Parranda pixka eta, bale. Bai, ze ondo, Markel, dinot. Animatu zarete etortzen eta barrutik eta? Zelan ikusten dau? Ondo? Ondo, desberdina. Ondo. Ez hobe, ez okerragoa, desberdina. Damutu barik, etortzina. Bai. Erto, Ibai Markel, apazue! Final aurrekotan, Ainhoa Marcos, ondo, sendo, Ondo. eroso. Bueno, hasieran... Kostatu zego arrankatzea, baina gero ja... Epatu baitugu, Ainhoa urduri jartzen dela ze probekin, denekin. Danakin. Eta aurrera egitea lortu dugu, ondo dago. Ane Maialen iritsi berriek ere aurrera egin dute. Pozik ez da? Bai. Ja entzuten da. Bai. Zaldiren bat, edo... Zaldiak gero lotzeko behar izaten da soka. Soka tira dator orain. Soka badaukazu ez da? Guk ere bai. Eta bizi biltzen da, beraz, Erne, puntu gutxia horrekin iritsi berriak, zuek zelkatuak, Ane Maialen erantzuten lehenak. Ados, bartu lekua, soka tirara goaz. Denbora. Nola esaten zaie, bizileku finko gabe leku batetik bestera mugitzen diren biztanleei? Nomadak. Ondo. Zer dira, Miren, Amaia eta Paskalin aire euren artean? Aizpak. Aire aizpak. Ze herrialdetako hiria da Maracaibo? Kua. Venezuelakoa. Nola du izena, tabakoa eta posta zigiluak saltzen diren dendak? Estankoa. Estankoa. Behorrak zenbat hilabetetara egiten du moxala? 9. Amaika. Zein koloretakoa da Mario Bros bideojokoan azaltzen den Luigi pertsonaiaren txapela? Berdia. Berdia, bai. Nola zuen izena, Alessandro Handiaren amak? Maria. Olimpia. Jarraitu atxotitza. Eguraldi txarrari, aurpegi? Ona. Ona. Ze herri kiroletan aritzeagatik da batez ere ezaguna Izeta sendia? Harri jasoketan. Aizuan. Ze hilabetetan egiten da Donostiako zinemaldia? Azaron. Irailean. Zein idazleren lana da, 72 ordu eleberria? Paso. Kepa Iribar, zein da garraio bide azkarrena? Hegazkina. Hegazkina. Bukatu esaera zaharra, txerri goseak, ezkurra. Hartu. Amets, zein lurraldetan zaude, harri gorriagan baldin bat zaude? Bizkaixan. Bizkaian. Nork diseinatu zuen Minotauroa preso izateko labirintoa? Dali. Dedalok, zein hizkuntzatatik dator Alhambra izena? Arabierra. Bai?
Zein pilota modalitatetan jokatu zuen Koteto Ezkurrak? Zesta puntan. Erremontean. Zenbat hondartza ditu Bilbok? 0. 0. Zein bikotek egin zion abesti bat Mikel Goñi pilotari ohiari? Tapia eta Leturia. Imuntzo eta Beloki, estatu batutako zein presidente hil zuten 73ko azaroaren 22an Dallasen? Kennedy! Bueno, ya sokatira be probatuta. Hau, izaten delako urduritasunak eta egon die. Baina helburua beteta, ezta? Lehenengoa pasa eta bigarrenean segun zain. Hau pazuet! Opa, bikote! Laugarren saioan lortu dute, helburua. Ainhoa Marcos, finalean gara. Posik. Azkenian. Hiru pixka bat, emango dugu etxera, seguru. Nola, Marcos? Asko. Bai? Bai. Nahi zenuke. Bai. Edo eramango duzu, Eramango dugu. Egitate bat da hori. Ez posa da handia, Bai. posa asko. Bale. Bueno, eta dirua ere asko, gaur, jokoan, 95.000 eta 500 euro! No. Marcos egat antzari dega saldu egin hori, begira. Ez que dagat... Ja, bai, orduan zango ezin da etxera eraman. Gainoak eramango ditu. Oso ondo. Eta txalo bero bat, haupa txingudi! Apa! Irungo txingudi institutoko lagunak. Publiko ona. Ainhoa eta Marcos. Pentsa. Etxeko eri deialdi Bai, gurekin bat egiteko. Bai. Zuek asaztute gabiz. Atera mugikorra. Geue posik, Ainhoa eta Marcos finalera iritsita. Ikurrinen koloriek badakizu, Bai. Zeitu dira? Gorria, berdea eta txuria. Zondo. Beste kolore batzuk badakizu, Batzuk, bai. Bai, Ez tokoena, kolorea? Urdina. Neria naranja. Naranja. Laranja, Ainhoa. Oso ondo. Ainhoa eta Marcos, sorte hon, kolore. Ia, hau seinale bat badan, Ainhoa? Kolore laranja dute banderan. Denbora. Bhutan, bai edo ez? Nepal. Samoa. Sri Lanka. Vatikano hiriko estatua. Brunei. India. Niger. Afrika Erdiko Errepublika. Zambia. Ekuatore Ginea. Azkarretegi estatu egingo dugu. Lauakatx. Zalantzazkoak aldatu, degi estapen bi dituzue. Hiruakatx. Hiruakatx. Egi estapenak amaitu dira. Azken segundoak. Ainhoa eta Marcos. 95.500 euro miluzeko zakuan. Hamaikakoak kokatu dugu eta urrezko galdera. Hegoak agertzen dira 2 banderatan. Denbora. Bederatzi segundo aukeratu bi. Brunei. Ez dakigu. Moduz? Gaizki. Bueno.
Gaizki ere ez, gaizki ere. Gaizki ez. Gaizki neu ibiliko nintzateke, zuek. Gaizki ez. Laranjak, banderak. Bazari bandera zaliek? Ni bai. Ondo. Baina, justu hauek, pixkat urruti. Butan bai eskoan. Laranja, kolorea, du banderan. Zuzena da? Ondo, Asiako herrialdea, banderan, kolore horia eta laranja. Nepalenez? Urdinez zuria eta gorria, baititu honek. Samoa. Bah, sako irabazita Samoara. Txarra ez, Ukelelea jotzen. Banderan, ez dauka laranja, zuzena da? Bandera gorria baita. 5 izar zuri dituena. Ozeaniako herrialdea. Sri Lanka. Izena beti gustatu zait, Sri Lanka. Esateko biurria, Sri Lanka, ondo. Logopedek maite duten herrialdea, bai. Ta laranja dauka banderan. Besteak beste, horia, granatea, berdea, laranja. Vatikano hiriko estatua. Zalantzan egon zarete, zesku eremuan utzi duzu, aukera ona? Kolore zuria eta horia baititu. Brunei, non da Brunei, Antxon? Asian. Eta ez dauka laranjarik aldatu egin didazue, hau, eremuz, zuzena da? Bandera horia, zuria eta beltza. India. Ze kolore Indiako banderan, Ainhoa Marcos? Zurixa, berdia eta naranja. Bai. Usteot. Bai. Bai. Oso ondo. Afrikara goaz? Niger. Ze kolore? Ze zango zenuke, Marcos? Laranja bai. Besteak ezagizkit. Bai? Indiakoak dituen, berberak. Beste orde batean. Ekuatore Ginea. Entzun 200 euro, Bai. Ez ezko eremuan geratu da. Zuzena da? Bandera urdina, berdea, zuria eta gorria. Zambia. Baiezkoan, bai? Ondo, Bai. Bandera berdea, gorria, beltza eta laranja. Aldaketa onak. 250 euro. Momentuz, Ainhoa eta Marcos, zuzena izango balitz. Erantzun hau, Sakurako bidean kokatuko ginateke. Adi danok 85.500 euro ditugulako miluzeko sakuan. Ainhoa, Marcos, 250 momentuz. Hau, asmatuta 500, zuen lehenengo finala. Afrika Erdiko Errepublika ezezko eremuan utzi digu laranjarik ez, zuzena da? Bikain! Amaikako osatuta! Kolore urdina, gorria, zuria, berdea eta horia baititu. 500 euro? Bai. Oin ezaten duz, ustot Sri Lankako dragoia dakola eguaz. Oin. Ez que 20 segundu gutxi dira. Ainhoa eta Marcos. Badakizu irabakizunak idatziz, jartze ditugu. Ainhoa, taupadaka hasieratik. Bai. Izena erortzea. Adi danok, amaikako osatu dugulako eta urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitzarekin 95.000 euro banatzeko aukera miluzen gaur. Ainhoa Marcos, galdetu duguna da, hegoak agertzen dira bitan. Brunei aukeratu dugu. Bai? Bi ego gorri agertzen dira banderaren erdialdean. Ainhoa eta Marcos, zer? A ber, zela ez tozten esan. Ez que Sri Lanka baldin ba... Bueno, ez etxatu kulpari botako, Egia esan, ez. Ez da merezi, ez da merezi. Lanak fina egin ditu, Marcosek, Bai. Marcos, zer? Si, ikusten naiz dragoi bat. Ez dakit beste bandera batekin azten zen, baina... Osea, gainea ez da izan. Hola izan da, pues bai, eta etorri zait, burura, etorri zait Sri Lanka lotu dut dragoi batekin. Bueno, badakizu bai, irudikatzen badugu gauzak baikortasunez... Hori? Bete egiten direla. A ber.
Irudikatu da, Ainoa. Afrika Erdiko Republika. Erantzun bat eta 95.500 euro miluzen. Amaikako osatuta, Brunei erantzun zuzena dela jakinda, Afrika Erdiko Republika, bai? Zambia zen! Aina, Marcos, hau! Lehenbiziko finala jokatu eta amaikako osatu. Boste honora irabazita. Segi horretan ebikote. Batzuek!